Interneten gertatzen dana da islapena. Lehenetik izan ditugun, lehenetik hartu izan ditugu kodigoak, islatzen ditugu interneten bidez. Batez ere zer erabiltzen dut eta zertan ipini beharko genuke fokua. Alde batetik, mugikorrak. Asko galdetzen didazu, ez da? Zein urtetan hasten dira mugikorrekin. Ba, azkenengo estadistikek esaten dute 8-9 urtekin. Jadani komunia egiten dutenean, da el regalo estrella. Vale? Como el pintxo estrella, ba, mugikorra baita ere. Orduan, ia gehiengoak eta hau da kultura, eh? Egiten dutena da kultura. Seguren ez asko entzun duzu eta batez ere familieki idei entzun diezu, eh? Azken finean da. Jo, eske denok daikote ja zakeleko telefonoa. Zer egiten dut nik, azkenean behera pastertua egongo da, zer egin aldezaket. Kontra, ez da, kontra korriente joango naiz, nola bideratu aldezaket hau. Ba, egia da, 8-9 urteko ume bat izatea horrelako tresna bat, pues garrantzitsua da gu bertan egotea. Ez kontrolatzea, zen eta badakizue orain gertatzen ari dena, batez ere familieki dena partetik, da kontrol mugak ipintzen ari direla, batez ere haien umeak nola erabiltzen duten, eta kontrol hori izan alda, pues, ia amaite zina. Zer, eta gauza bat gidatzea, berarekin egotea, ezitzea, gauza bat da ezitzea, eta beste gauza bat da kontrola ezartzea. Zer, eta ia gehiengoak 8-9 urtekin ematen diete telefono hau, baina baldintza batekin. Da, zuk izango duzu kontrol parental, app hori. Badakizu dagoela orain kontrol parentaleko app bat, non zuk deko zu app apa zure mugikorrean itzatzi, deskargatuta eta baita ere umeak. Eta horrela zuk dakizu nondik joaten den. Osea, badakizu bere pauso guztiak. Beste baldintza bat da adibidez WhatsAppa konektatuta izatea bere mugikorrekin. Edo egunero ikustea zemotatako diskurtsoak eta esaldiak esan dituzten, ez da? Eta zemotatako eztabaidak egon diren X taldean. Eta, bueno, eta baita ere Gmailak konektatuta izatea. Batzuk baita ere daukate haien, baita ere den, orain erlojuak direla eta haiei ailegatzen zaie haien emailak eta haien WhatsAppak. Osea, fijau, ze motatako kontrolan sartuta dauden umeak aintzikitzuak izanik. Igual agian ez dakit, hau da nire proposamena. Igual pixka bat itzaron beharko genuke eta ez da ikastea oso garrantzitsua dela. Zene eta gaude egunerotan eta orain ezkidetza gaudela murgilduta, ez da. Ba, beti esaten dugu ez da eta baietz bat gabe. Beti ezetz izango da, pues igual ikasi behar dute zer den ezetza. Oso txikitzua direnetik, ez da? Eta niri amak esan didan moduan askotan da denok subitik imaten badira zuk ere egingo duzu berdina. Korrotatzen duzu esaldi hori, kon todas duz ganaz. Baina ikasi zenun ezetz dela. Bale, orduan, nik hori bai horretan bainik proposatzen dudala, igual horrelako, ez da, bestelako estrategiak erabiltzea eta ez kontrola ezartzean zen, eta begira, noraino heltzen garen zen, eta da, ni kontrolatzen dizut, maite zaitu dalako.